Kaixo artistak, zelangoaz letrekin, gaur ene izkia tokatzen da. Ene izkia. Ene, ez nahaztu emerekin. Ze enek hemen honako arku bat dauka, baina emek beste bat, ezta? Gogoratzen? Nola idazten da ene? Bada, gora, bera, arkua gora eta bera ez da bustantzoa. Eta ene larria, bera, gora, kris, kras, eta horrela eginda. Eta hemen ditugu silabak, itxarongo dut. Oso ondo, ni, nu, no, na, eta ne. Eta zeintzu dira adibideak. Gutuna, adibidez honek ukitako gutuna, aitona, begiratu aitona zein ondo dagoen, bai? Bere lobekin, bai? Eta banana, bai? Jaten dugun fruta. Testua irakurri baino lehen, itxarongo dut pizka bat, ea zuk ondo ulertzen duzu. Beraz, estrategia zein da? Begiratu, bai? Hortxe dagoena, eta hementxe dagoena. Nortzuk dira bi pertsona horiek? Bai, ezta? Oso ondo. Bata izango da aitona, eta bestea naia, bai? Ea bai, itxarongo du pizka batea ulertzen duzun, eta irakurri, norki. Eta orain, nire txanda. Naiak gutunak banatu ditu. Aitonak gutun bat dauka. Naiak eman da. Aitona content dago. Beraz, galdera baten bat, zer banatu ditu naiak? Eta aitonak zer dauka? Eta nork eman dio? Eta horregaitik zer, aitona nola dago? Oso ondo, banatutakoa ez da, eta banatutakoa. Eta badaukana, gutunak dira, ez da? Gutuna berak, eta berak gutun baino gehiago. Eta aitona ere, konten dago, ez da? Eta begiarena, non dago begia? Non dago bekaina? Non dago ninia? Gogoratu trukoak, bai? Ninia da puntutxoa, puntu beltza, eta bekaina da begiaren gainean dagoena. Bekaina begiaren gainean. Eta zer, hitz baten bat gehiago ikasteko prest? Nanoa, gona, kanoa eta anana. Agian baten bat ez duzu ezagutuko, baina kajuten egiten duzu bezalaze, bai? Baten bat ez baduzu ulertzen, ziur nago beste baten bat bai ulertzen duzula. Lehenengo hasi horiekin, bai? Ea bai, itxarongo dut. Oso ondo. Gona, kanoa, anana eta nanoa. Eta zer falta zaigu bukatzeko ipuina. Begiratu hauze, nola izango da, amona? Bai, baitu, amona simona da. Pausatu bideoa, eta zuk irakurri lasai, ezelan egiten duzun. Eta orain nire txanda, butano bonbona hartu du bizkarrean amona simonak. Ene, baina, trabatu zaio eskuineko oina. Erori da, eta ezurretako mina. Laguntzera joan zaizkio, Ana, Ane, Elena, Irene eta Serafina. Espero dut erabilgarria, bai, zuoi egitea, beste bat arte.